Epa lagunok hemengo de vuelta, orain honetan zen hospitalekin. Beste... zaila batekin eta hemen utzi genuen, esekin go. Eta hemen utzi genuen, egin genuela investigazio gunea eta beste mediko bat kontratu genuen baita ere, holan pizkat ez izateko beharrik esan dezagun, ordua psikologo uste dut. Nahiko Levante dekogu ospitalean hartu beharra dago, nahiko... minus 1,92. Finantzak ez azte oso ondo. Baina, bueno. Txionez, jendea... gure... ez dugu nahiko ondo dalamatori ordaintzarena eta bar. Bale, zure eta mazeia lortzen dugun joa investigatzea. Behar duen konponbide hori miluze duen jendearen txat. Nahiko garrantzitsua dela eta bar. Ez da nola deitzen zen enfermetatea, deskomposiziona, niñeritis, somnolencia, visibilidad, lengua caída. Talento de egoko dugu. Egun da marrera, nahizetan hendik ez egon zenatxeko da. Zina general, psiquiatría, clínico, hemorraida, catarro atípico, invisibilidad. Ya, pizkate ya igoko dugu nahiko ez dagoela positate galtzeko. Neskau dago Sirius, arazarekin. Ondo guaz. Enfermero en farmacia. Bi egon behar dira teorian bai, hor dago bat. La piko ondo guaziruz, Pizkanaka, vaya. A ver, hemos probado todo. Hay un 90% de capacidad. Si padezca el paciente. Intentar una curación posible. No es que vayas. Orain desala eta gero, ja. Ea hiltzen dugun, edo ez dugun hiltzen. Apestatzen dio mejungea. Tori. Txo, ea nau. Hor, kasun dutu dio. Ondo. 1500 hori piloa diru da. 1500 horreta bat. El 70% paciente bebé, ¿qué? Lengua caída paciente, intentar una cura posible. Mía, muestra, claro. Si puedes descubierto una nueva enfermedad, lengua caída, tiene que construir una... Vale. O sea, eraiki behar dugu. Mía, estado charto, tratamiento, psiquiatría, diagnóstico, consultas, laringo, Vale, hau egingo dugu orduan. Agua. Hortxe adibidez. Todas falta segun azkenengo makina. Hemen. Trazeko dugu sakarlontzi bat. Miak botatzeko landare bat. Radiadore bat eta estintore bat. Bala da pizka bat. Vale, venga. Laringología. Epa. El paciente intentar cura posible. Zertu bagara sendatzen. Seguimos la nueva enfermedad. Eta intentar cura posible. Eta orain hemen jarriko duguna izango dira banku batzuk. Batetik eta batetik ateko makina bat. Txakurra agurtzen dizue. Ordua mila mostera.
Benetan, literalki. Mia mozten dio literalki, benetan. Ongi, horrekin sendatuta. Ja, hemen utzi dezakegu. Primero ez dugu zorrik. Eta gainera amala, o sea... Has matado a 2 pacientes, oh Dios mío. Ze pena, negara egingo dut. Bi paziente hil ditut. Joren ja bakarrik dira sendatzea. Niboletan dagoen enfermedadea, zera, makina ja, investigatu dugu, ez dagoela beste kurarik, oza, beste ezerrik investigatzeko. Intentar lo posible. Ai, saiatu. Saiatu sendatzen. Galtzen da momentu batzuetan eskat pesatu izan daitekena. Zuei higoko dizuet, mila zituzuela pedelak zaret eta... Eta, bueno, vale, venga. Eta orain zeu... Intentar kura posible, ze hostia. Buen dia, saiatu behar gara bestera. Ondo, diru hau txen nire hospitalean, mesedez. Baitu hor dugu beste bat, zer dago medikoa, txo? Zozoretain sartu baino lehen, klaro. Literalki mokin bagu egiten duena da mia moztu, oza, literalki. Klaka. Listo. Beste bat sendatuta. Eta hau dago... Ostia. Hau dago pobre, dago... Itxeko zorian, osea... Baina oso argi dago bere enfermedadea, zein dan. Tiruz nahiko ondo... Hori dira bitu investigazio lamak eta bandara mateko. Hori ez nuen gogoratzen. Venga. Hori da nahi nuna behiratu. Largo hasia jogei. Pon más máquinas de vida, es que no va. Nekotz dira orokorrean. Eska normal behar bada. Eska zizaina emango dio lehen tiroa dekogula. Pero bai. Ondo jolazten duten bilarrera, Ondo guaz, ondo. Konsultan piba jende da, 8. Pasada. Konsulta bakarra dauka da, egia da, baina... A ver... Tu equipo ha descubierto enfermedad nueva. Es paciente cabezudo, oler queso y no beber agua de lluvia no purificada. Vale. Atari Plus. Proiektu bat zerura joan da. Zer 3 pertsonil ditugu jada, orduan. Joder, ben dago... Kriston kola. Zentez bergo eta mairu. Hostia. Txenez guztientzako bankuak daude, hori hona da. Horretatik behar bat beste
Konsol, beste bat joan, zerura joan dana, behitu. Bip bat. Enviar a una nacional bip. Claro que sí, bip bat etortzea. Ikus dezala zein polita dago hospitala. Zein ondo prestatuta dagoen. Zazpi berrogetik. Vale. El departamento de investigación ha mejorado en la inflador. Inflador hau da. Ongi, ongi. Vale, beste osatxo bat gehiago hobetu dute. Primera, baina hemen medikoa behar dugu, zo. Tartean behar bada. Harina gora emango zait postura. Bestela. Bestela zerura doana. Zu psikologoa zalera momentuz. Hortxe. Bat jendea atendiu, me cago en dio. Por el txeko zorian dago, Hortator urrengokoa. Pizkat txertu dagoela. Hala, ordo de botakak gordetzen. Osa, garbitzen. Aldu da pipa. Komunak. Komunak dira bai multia bai neskentzeak hori flipartea da. Joko honetan, bitu besta zerura doana. Arrantzitza da guri dirua ustea. Usten oia, beste bat zerura, pero que pasa, tío? Batean hil dira blau da bost jarraian. Eta este bat dirko zaigu hemen, komunen bertan. Joder! Bipa, hor, behiratzen ze ondo dagoen dana. Sendatzen dugun inbezilitate duen hori. Ondo, ez da sendatuta. Taren hau be. Ondo, emeretzi. Emeretzi berrogeitik. Txop. Ondo da, ondo da. Eta zeuze, hor geldirik. Horko honen. Zaustoratu zaren etxo eta ez da behiratzen. Bai. Ostia! Welcome to the hell! Welcome to the hell! Bat infernura eta estea zerura. Joan da zerre. Ongi. Ez da tirko dana, gutxi barru. Lehenkoa jarriko du horre bestela. Joder, komunak nola dauden. Zu jakin nahi zelako zein esango duten komuna hauek. Hor botakak induteke, bonito. Gertik asko botakagatik, Venga. Next. Ilko dala gutxi barru.
Hor dago eraikina bisitatzen. Ba, besta zerura. Zako magina polita eta berria. Zendagoa sendatzen, 19:20. Jo, besta tiltzen da, me cago en 10. Zaki izin bagoa, zen egia esan da. Behar bada beratuko nuke. Vale, a ver, vamos bat minutu da, así que 2 minutu gehiago eta listo. Ea, ez dakit lortuko dugun 2 minutu gota jamaitza, intentar cura posible. Estela, automatikoki jarri bazen, joder. Ordoa. No. Eso zongi. Hemen. 21 uste dut, ezta? 20. Erdia. Mila laurehun da mar, hostia, primeran. Dirunako hecho. Has matado a 13 pacientes. Mejores, ¿no? Ya, bueno, batzutan. Bueno, asko hil dira, baina gehiago sendatu dira. Joder, 14. Milketa... Azken aldi honetan... Jende asko hiltzen ari dira. Madre mía. Bitartean... ¿Esan no? ¿Los que quieran despotricar? Hala, toma botaka, qué majo. Te esté horren gainean, tú. A intentar una cosa posible. Joder, tanto. Chutan. Tienes hor dira osten dute. Normal. Oh, no, has matado a otro paciente. Ahora hay un total de 14 muertes. Hala, venga, beste bat. Hau, welcome to the hell. Hau txarra izan da, Hala, torde abrua. Ese pena. Welcome to the hell. Susenia, nos habéis andado un welcome to the hell rotundo. A ver. Baten bai sendatzen dugun. Tendu galdugun, uste beste zerura, venga, claro que sí. Eta bi, ondo. Gutxi falta dira. Baina, bueno. Nago zer egiteko, hemendik. Beste hemen beste irugarren eraikin bat erostu itxakegu, baina... Momentoz ez dugu behar. Eta garen balorea ondo doa. Batzuetan behar bada behartuta ikusiko gara. Muy bien, otro paciente curado. Está un total de 23. Ondo, venga, hor, komuna. Joder, osea, zut jakin eizeak usain izango duten komuna hauek. Basta, hase hemorroikez, ondo. Mesez, garbitu potin joiek, botak egin dutela, txo. Beste bat zerura. Ze polita. Turutun. Venga, onda derrota malor, venga, vale. Osea, bakarrik egiteagatik diagnostiko txikitxo bat. Se necesita doctor en inflatoterapia. Ah, no.
Se ha hecho pacientes. Joder. Infernura joango naiz, ritmo honetara. Hortxe geratu. Tal. Bestat infernura, que bonito. Txano eta guzti. Hala, venga, bai, zuk egin botaka justo... txisa egin da, ez dakit botaka do txisa egin da, baina justo landare gainean. Ke majo, ke maja, hueto esan da. Como una cordaudela. Como una cordaudela. Hostia. Bai, claro, tarda, olasai. Sendatuta. Eta horrekin egiten dugu 23, 24, ondo. Eta besterik gabe, hemenik utziko dugu 24 berrogeitik sendatuak. Espero dute hau guztoko izatea, guztoko izango zuen, izan barro zuen, eta horrengo arte lagunok. Agur!